opor ekologikoagoen alde. Turismoa. Hemen ditugu oporrak! Ziurrenik, leku turistikoren batera joko duzu gurasoekin. Turismoaren eragin negatiboak ingurumenean. Hirigunea utzi eta naturguneen bila bidaiatzen dugu. Azkenean baina, naturgune horiek ere hirigune bihurtzen ditugu. Mendia. Gero eta errepide gehiago dago, eta gorago eta urrunago iristen dira. Horretarako zuhaitzak mozten dira, ekosistemak suntsituz. Hotel eta urbanizazio gehiago eraikitzen ari dira. Basoetan sute itzelak eragin ditzakegu. Animaliak asaldatzen ditugu. Zenbait espezie, eper zuria esaterako, galbidean jartzen ditugu euren bizilekua suntsituz. Irautea gero eta zailago dute gizakiaren eraginez. Zaborra ere biltzeko lekurik zail eta desegokienetan uzten dugu. Hondartza. Errepideak ugaldu eta kostaldeari gero eta eremu handiagoak kentzen zaizkio. Eraikinak, kirolkaiak, itsaspaseoak, urbanizazioak eta golf zelaiak eraikitzen ari dira, paduren eta dunen txikizioa eraginez. Turismoaren erruz, izugarri handitzen da zabor kopurua eta neurrigabe xahutzen da ura eta energia. Turismo eta industria azpiegiturek ikaragarrizko ur zikin kopurua sortzen dute, eta gero zuzenean itsasora bota. Eta zer esan uretako motoek sortzen duten burrunbaz?